gure kabina. Arratsaldeon, ondo etorri beste behin gure Laixi Hartzen magazin ikaragarri honetara, gaurko hontan 11garrena. 1, 2, 3, 11 lortu arte. Burrukan gabiz hor, eta merito itzela dekogu, 11garrena ja. Eta horretako, ez bat, ez bi, 11 lagun biderdi mai inguruen, mikrofonuen atzien. Eta hemen dekogu lan talde polit bat, gonbidatu berezi bat, eta guzti, haupa, Janire. Arratsaldeon, hemen nauzue, Janire, amendik aurrera pastelera ditxaratxera izango naz. Jo, hori da titulue. Honek, postre eta guzti torri jaku gaur. Eskertzen da. Astelen nekue da, baina bueno. Baina agradecidu Horrek ez izan bier, horrek ez izan bier. Sekreto. Bueno, horrez gainemen dauz, Irati, Hola. Unai, Arratsaldeon. Maitane, Hola, Arratsaldeon. eta, bueno, gaur beste behin martxan ipiniko gu, gure Laixi Hartzen. Aimar! Aimar, a ber? Haupa, arratsaldeon dan hori. Eta, bueno, tekniko, esku altzeuzku, bai, altzeuzku, venga. Entzuten da. Da, bueno, astero lez azteko zer dengu, egunean behin martxan Egunean behin. Esan doien, rankine. Lehenengo, igual, pasan azteko irabazi ezin dan, ez? Egunai, martxan deko zu? Zuzeko zu horre, eta internetan ni fallo jendeste beti, eta. A ver. Zabalik egot. Hemen egot, zabalik. Eta nor da pasan azteko goralli, Pasan azteko, ez dakit. Ondo gabiz, ora, non. Harta. A ver. Ez dakit zelan ipinen da. Pasan azteko irabaz ikusteko. Hau ikusteko, Otsaiako 22-28, Lier Roseta. Lier Roseta. Opa, Lier Roseta! Lehenengo postu bizitan Lierrak hor. Lier eta Lier. Pike itzela da hor, Itzela. Ze esan bierda be bai, hor gitxiba da, aste honetako zailkapenien be, itxelesko piki ekiela, bizek hor dauz lehenengo bigarren postuen, oin kontan Bai. Lier Oseta barik, da aurretik, eta Oseta dune bigarren. Ai. Bakarrik. Ez, ez, L. Lier. Bueno, zer, top 10, top 5, zein gogu. Top 10 engu. Top 10. Venga, hasi. Venga. Hasi, ja. Top 10-ien, 10garrenien, Mikel dekogu. Aupa, Mikel. Eta mazortziko mairuro eta mazazpi punto gaz. Behi dotori dekoz, Bai, pomadan sartzeko hor burrukan. Bederatzigarrenien itxififi dekogu. Itxififi. Aupa, itxififi. Iruen da berrota gaz punto gaz. Sortzigarrenien Joritz be goiko postuetan ibiltzen da. Bai, beti ibiltzen da. Bai. Egoten da. Bere denpori hartzen dauen horizetako edala, Bai, ez da. Bai, igerten da. Bai, komunien Seguramente. Hori da. Zentrau. Zazpigarrenien Estepako gure izarra Saga sordeko gu, Ebro. Aupa, Saga! Ebro Ibarretik, Zaragozatik, agur bat. Atzerrikipek eugaz. Hori da. Pasaporti, barrizten dagoenin etorriko jaku bizitan. Vale, ondo. Seigarrenien RGA deku, 352 punto gaz. Hau zeune da, ezta? Bai. RGA. Ziruri horrea. Ah. Baina ino dezune, astero goten dela. Bai. Bai. Mitikoa dala. Zenalda. Eta ber, 5garrenien zer? Nor dau? Asier. Asier. Asier bera gure tekniku. Ai, ama! Ben guarrenbe gure taldeko bat hor, lehenguen artien. Top 10. Jezeus. Laugarrenien salduna deku, 354 gaz eta serien sartzeko burrukan. Podiumien sartzeko burrukan. Ez que bariku da, ja, azte guztiko rodaji da dugu, eta ja, UTP estie barren urtetan. 3garrenien Ainara, podiumen barruen ja, 355 punto gaz. Horbe, pike itzela, gusto ganea teiatu bardinen, Bai. Ai, ama. Bigarrenien Lier Roseta komento dugu moduen, 383 punto gaz, eta Lierretik Lier asekasetik nahiko gertu. Hor Lier bizien arteko Pike pike itzela. itzela da, bai. Azte buruen luzen goizaki bizeri be. Eta iketu bierreku bai, 10garren postuen sartu guran dauen, ezta? Ez dakit, ez dut desetzen. Ez tozu zetzen? Horra 11garren doiena? Hori, garaiko banderako argazkizidekon lotzabako hori? Baten babada, ez da? Baten babada. Saiatu ia berrengo astien sartzen zaien, Hala gineken guz. Ba, bueno, hau izin da astion egunean baineko errepasue, eta musika pizkat entzun, eta laster gatoz bueltan.
so blue. I got my hands in my pocket full of cool as can be. And when he starts to dance, I fall down on my knees. So let's bop. Come on, pretty baby, let's bop. Oh, let's bop, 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 pretty baby. Bop, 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 bop. Come on, now, baby, let's bop. Bop, pretty baby, let's bop, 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 pretty baby. Come on, pretty baby. Oh, let's bop tonight. Bop, bop, bop. Yeah. Well, Bob and Mary Lou, I wanna dance with you. And when you wiggle with the hips, you make me feel so blue. I got my hands in my pocket, well, I'm cool as can be. And when you start to dance, I fall down on my knees. So let's bop. Come on, pretty baby, let's bop. Oh, let's bop, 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 pretty baby. Bop, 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 bop. Come on, now, baby, let's bop. Bop, pretty baby, let's bop, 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 pretty baby. Come on, pretty baby. Oh, let's bop tonight. Go, go, go! Woo! Go, go, go! Well, Papa, Mary Lou, take me home with you. I wanna be your cool lover, make you feel so blue. Well, you told me how to bop and I'll teach you how to kiss. Come on, pretty baby, be my miss, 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 so let's bop. Come on, pretty baby, let's bop. Oh, let's bop, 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 pretty baby, bop, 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 bop. Come on, now, baby, let's bop. Bop, pretty baby, let's bop, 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 pretty baby, come on, pretty baby. Oh, let's bop tonight. Bueno, hasiko gara martxan gure magazinegaz eta horretako datorren astera begirako iragarpena ekarriko gu, ze izenbe sasoionak datoz, ze pixka libero gaitue, labikuek gure restriziñoek bai ez biguntzen. Oh, labidei. Eta horretako ipini musiki emartxan bat hor da Isorreta Tropikala. Hau Arratsaldeon, Unai Etxeitan eta hau Isorreta Tropikala da beste astebete Isorretako eta inguruetako eguraldi iragarpena emoteko prest gatoz. Baina gauzak beti ondo esan, Unai Etxeita Izpuru jauna. Bai, Durangaldeko Izpuru. Durangaldeko Izpuru, ba. Holan ditzo hosti hemen lagormen artien. Ia, zer dakargo? Bai, azteko eta behin errepasuen gu, ondo iruditzen baiatxue, pasuan azteku ez, azkenengo egunetako, Hori da, ia. Konturetuko zainen moduen, denpora epele izan jaue bai. Oso bai. Manga laburri neon gara, aste erdi. Bai. Gustora. Atzo kristonen gustora. Bai, oso gustora. Egiz esan eskertu behiten da, pasiotxu bat emo, terrazatxuen, zerrezatxu bat hartu dauda bestie. Baina ados egon hori bai, manga hotxien eberdi buelta, baina jersita txaketie eskure. Bai. Aixelekuetan da, Erreka bastarretan da. Erreka izieko hor joten dau, eta baten buruen bebai jotetza. Bai. Baina, bueno, gaurre barikuaz batera, iparra iziepe eusku biziki eta temperaturak izize erdire bajatu jakuz. Gaurre maximak hor 11-12 gradu inguruen aukin juz, lainotu behin jau, ez dakiz sorten jaien sarien, baina goizeko lehen gorduen ondinon argi egon da eta bastanteko freskurik jaben. Nire kotxi 5 garro merketa ez zan goizeko zazpitan. Bueno, neurriko temperaturie sasoireko. Hori bai. Gero, lainue sartu dau, daun guztizien hor lainopin egon gara, lainue eta kandue esan daigun. Aurreko egunetan egoaizie protagonista izan da eta Saharako hautze baino ez du ikusten. Kotxietan, pasada bat. Kotxietan eta leku guztietan. Bai, Saharako baina hori jaue, polena ja... Bai, bisek naztien, izen be, azkeneko egunetan atmosferan dekun kutsadura maila normala baino euneko amostez. 15 bider haundizego izen da... Jesus Maria. Bai, ez Durangaldien bakarrik Euskal Herri mailan eta inguruetan be bai. Olabarri inguruen be asko jongo zanatzo, Bai. Eskape.
Eta udaler batzuk hartu da, neurrizek ez da bezartu, baina gomendio batzuk egin da bez, esaterako Donostiko udalak hori esan daue kanpuen ez dala gomendagarri zena intensidade altuko kirolak egitea. Orduen, Lehen begizienak erdi proibitu dauz, Bai. hori, Ja. baina labik ez eusku Martintzenetik aurrera pizka solta baiuela, eta Bueno. Baina, dana dala, gaur barikuen iparra sartu dugu eta kutsadona maila beberantza jungo dau. Ganea gaur gabaz posible da sirimiri pizka deiki, Orduen, horrek pizka da atmosferi garbituko dau. Bizer zapatuz, temperatura pizka fresko txuau eta sirimiri zozarren leike. Domekan bebeste inbeste pizka bajutxuau eta astelenien egunik otzen izango da. Iparra izie, euri pizka gaitxuau eta 1000 metrotik gora edo durre. Osake, mendik askuek zuritut ikusi enkez, gauza handirik ez da bengo, baina, zozarrik engenke. Beresten edur hori. Bai, beresten bai, eta pizka berautxo bai. Eta atorren astera begire, Martintzenetik aurrera printzipioz, barrio egoa izien lagun eta temperaturak igorantza eta euskizi eta ganera Martintzenetik aurrera zabaldun esku, osake baten batek iguel, traje baino ipenik, leketxizora vuelta osteratxo ego dago, Iontzize ikusten. Bai, ez da? Bai. Lanona. Ganera zu argazkilariz eza eta iguel, olako estampan batekin deleitako eskuzu, iguel. Egu gertu eskero estampi hori se jodio. Eta tartie bukatzeko, komentatzi, arainune, atzo emonen buelta bate hor laiziar ingurutik, eta konturatu nintzen udaberrizie lehertziar dauela. Ja, bai, aretsak, paguek eta inguruko landare guztitzek kimuek jota pustute dekiez, bai, esplotetako zerin dauz, ikusten da polenaz da, eta osake... Torro da berri. Udaberrizi heltzi esango neuke un kontu edala. Así que disfruta udaberriziaz eta kontuz. Oso ondo, eskerrik asko aizpuru. Bakizue, el sol de marzo pega con el mazo. Bota kremi. Bota kremi gaztiek. Oso ondo, eskerrik asko. Ai.
Ongi etorri Rirro albistegira. Durangaldeko albiste eta bitxikeriak Laixiar irratitik zuretzat. Isorreta. Eskaiera mekanikoak jarri dituzte Isorretako eskoletara igotzeko. Udala lanean ibili da maiztegi Juan Orobiegoitia FP eta aurreskolara heltzeko bide bat eginez. Baina Laixiarko korresponsaloi heldu zaigunaren arabera, kexa asko jaso dituzte. Horregaitik, obra horiek bertan bera utzi eta eskaiera mekanikoa jartzen hasiko dira martxoan zehar. Izkutuan zabaldutako plazako egitaraua. Azken aldian, jende berri asko dabil Isorretako Aite San Miguel plazan iluntzean. Iturri fidagarri batek adierazi digunez, gazte hauek izkutuan zabaltzen diren egitarau batzuengatik gerturatzen dira plazara. Egitarau horietan honelako ekintzak aipatzen dira. Zigarroak liatzeko tailerra, mobileko musika altabosara konektatzeko tailerra, bumping inkastaroa. Kultura. Jantzari dokumentala 2021eko Oskarretara joango dela adierazi berri digute. Datorren apirilaren 26an ospatuko da Oskar sarietako sari banaketa. Eta Iurretako dantzarien inguruko dokumental hau bertan egongo dela esan digute Laixiar irratiko korresponsaloi. Javier Zabaletak adierazi digunez, argi geneukan dokumentala grabatzen ari ginenean Oskar sarietan amaituko genuela. Eta ez dugu ezestatzen hilabetuk barru jantzari Netflixen ikusi ahal izatea. Durangaldea. Ikerketa batzuen arabera, asfaltoa da material jasangarriena. Urederra labeko kideek adierazi dutenez, material hau veganoa, ekologikoa eta cruelty free da. Ondorioz, Durangaldeko udalek parke guztiak asfaltoz estali eta parkinak jarriko dituzte. Euskal Herria. Pandemia egoera dela eta ezin izango ditugu sagardotegiak berdin disfrutatu. Horren aurrean, sagardotegi asko egoerara moldatu dira eta etxeetara bidalketak egiten hasi dira. Etxetik mugitu gabe zure lagunekin sagardotegiaren esentziaz disfrutatzeko, etxera sagardo botilak eta sagardotegiko menu ezaguna bialtzen hasi dira. Sagardo botilak maitik etxetko leku desberdinetan jartzeko gomendatzen dute. Horrela, sagardotegian bezala maitik zutitu beharko zara sagardoa edan eta txotxegin ahal izateko. Gaurko labiko batzarraren ondoren, afterparty bat egiten harrapatu dituzte bertako kideak. Paparazien argazkiek erakusten duten bezala, Inigo. Banoie entzulir. Venga, ba. Inigo Urkullu DJ lanetan aritu da, ajurienean. Arantza Tapiak gogo bezala lagundu da. Oposizioko kide gogor kritikatu dituzte labikoak. Guk ere bertan egon nahi genuen. Bueno, eta onarte gaurko Rirro albistegia. Eskerrik asko entzutiarren ta hurrengora arte. Ondo izan. Amaikatzu negar Gau egin orduko Gau egin orduko Amaikatzu negar Ez batek gorantza irritzi baten zain Kateak eskuan zutik iraun nahi Izaldi gorriz jantzita
Bueno, jarraituko gu, neu gorriaken kanta polita bentzun da gero, eta oin, bizi zaitez bizi, gure Aimar, Hau, Pander, arratsaldeon. gure osasun jakitun eta esatari bikaina. Hemen gatoz beste behin, bizaitez bizi saiora, da bueno, ez dakit deniko, lehenko igual entzungu gure hasierako introko magnifico. musikie, entzun ginke. Ia ba, aurrera lehenko intrue. Nolakoa zaitugu bizitza, guztiok ondo naita zele. Bueno, hemen Anderrek ondo aurkeztu da moduen, bat hor beste behin be bizaitez bizi saiue. Osasune, txorrada barik. Txorrada barik, hori da. Venga. Da bueno, gaurko gaixe, aipatzeko lan dietak izango da, die. Bai. Orden Ze txarra. gaur egun edertasun estereotipu edo, argalegotie dala badakigu, da bueno, Laixia erratitik ez gauz horregaz konforme. Eta Laixia erratiko ikerketa taldi edo ibida horra bate investigetan, eta ikusi guz, hainbat dieta desberdin edo hainbat dieta forma. Eta aipatzeko hasikeran datu kurioso bat, ikusi guzen web gehienetan emakumezkoentzako biratuteko dietak izen diez. Osa, emakumeek jasaten daben zapalkuntza bada gai haue bai, gizonezkue baino gehiago. creo. Hori lan datu kurioso moduen ikertzen ibili gara. Eta esan dugu moduen, bueno, badakaguz dieta soro batzuk, ekarri dugu Ander 10 bat dieta. Egoran batzuk. kuriosuek, batzuk, ez, apur bat ganetik aztertukuz. Eta Maika Garrena guri, ez? La dieta del Ahí bizkotxo. está, hori da suntue. Ez, dieta del bizkotxo, bueno. Gero aipatu. Amaieran emongu gure dieta berezize, dala Laixiar elikadura sistema. Hori azkenerako etxiku. Venga, hasi guri. Da bueno, azteko, entzuliok flipa bengo zuez mundue soratute dago, Gaixi. Gaizki da mundue, bai. Azteko lehenengo dietie, da forkin. Forkin, inglesez da torren berbie da, fork tenedora edo lagortza da. Eta dieta honek dinona, tenedora gazio lagortza gaze jan ezinlik esan janak. Sardezka. Ezinlik ez jan. Ez? Adibidez, eskuzko janak, galarazile dauz. Bai, galletak, ogize, txokolatie, koiarazkue be, galarazile. Nozilla betenedora esanlik, Hori, neguko baba janak, neguko sopak, lentejak, da horrek, alde batera itxibidi. Hau negargarrizi da benetan, Osa, solido utze. Ez dugu lertzen. Gero kutsilue bierdan jatekue edo, be, ezilik ez jan. Adibidez, egur brasan iniko txuleta, filetiek eta bar, arepe ezilik ez jan. Zuk ez sartu tenedoraz oso osorik, eta... Osorik jaten mozu, igual izten dago forkin dietak, baina bestela ezebez. Da orokorrien pizza, gaztai intxaurre, horredana debekatute dauz. Orduen Laixia erratiek, forkinen sustatzaiei mesue, soratute zauzie. Hau ez da osasungarrize. Fatal. Da ezebez, salto urrengo dietara. Bigarren dieta kuriosue ikusi egune, dieze odol dietak. Hau da, bai, odol dieta, bai. Odolosta utzaz bizi di edo? Odolosti bakarrik ez. Hone da, segun zure odol taldie, dieta berezi bat planifiketan dotzu, A-taldie badeko zu, frutak eta lekaliek jamizuz geixen. B-taldekue bazara, soluzionak, ze laktosa hartu aldauen talde bakarra zara. A-taldekue izen da... A-taldekue ez da, baten ben A-taldekue da? Ez. César. Ez. Esteko zuen suerterik orduez, abe taldekueri tanetik jaten izten dutzie. Eta aldiz, zero taldekue basara, ezin jozu okeli jan. Benetan? Bai. Hori bota errekara ordu. Hemen galderi da, osasun garrize da? Ba ez. Así que guesan urrengora. Urrengue, da, hau kuriosu, potituen dieta. Bai. Dauz, eske gauza oso zure, flipa bengo zu, Nutriben. Dieta honek osasunen limitietatik ies egiten da guztiz. Dieta honek dinona da, egunien, umien 14 potito jatie, eta listo. Eta ja, gehiago ez ebez? Horrekin, potito utze. Hori bakarrik. Utzik. Da, aipatzeko, famoso asko prau dauela dieta hau, irakurri egunez, antza Jennifer Aniston, Rihannak eta prau da bide. Datu iritxia bien, baina. Honek asko argaldu da bien, de repente. Ze, karo, jaten dozuz potitue, gero botak egin dozu, eta, karo, obviamente, argaldu jesara, ezta? Karo, dieta eraginkorra bai, baina osasungarrize, besta. Bueno, egin dugu salto laugarren dietara, da, ilargi betien dieti, Da, dieta usteak, porro asko errea bezan batek sortu da benedo. Ze da, ilargi fasien araberako dieta bat. Onginen ikertzen, eta, bueno, dauz, 10.000 fase, 10.000 dieta ezberdin, da egiz esan,
Ez dugu oso ondo ulertu, baina esan geike hau ez dela osasungarrixe, ze buruari buelta larra iman biakaz. Kantzagarri, ez? Kantzagarrixe beretan, bai. Zer janjakikie Zerure milagro bat. begitu da gero afaldu. Da, holan esilik ebile. Eta berdixen problemak, ordu, Ja, berdizien ez diozu. Ke ba, hau deskartau guztiz, Guztiz. Bosgarren dieta kuriosu, da atzerazko dieti, Oine gotzuet hemen txeko lanak itxiko txuaz, zuek oin bizualizau, zure ohiko egun baten, zelandan zure elikaduri edo alimentazio, ez? Ba, gozarize, baskarize, afarize, ba, oin eman bueltie. Osa, gozalteko afaizegan? Afarize, hori da. Nik adibidez, arraine... Ondo. Hau, zikinkeri bada. Ze nik adibidez, atzoko egunien, ba, gozalduiko nauke arraine, eta faldu kolakaue. Eta hau, ezilek, zentzurideko ez, osasun garrize da, ba, besta. Así que haue, salto, laizia erratitik ez dugu ba besten dieta modeloa. Seigarrena da pomeluen dieti, Da, egon gozari zue burueri galdezka zer da dieta hau. Ba, simple, pomelue jati, Bakarrik. Barazkizek, ezilek ez jan okelie, bez, lekaliek, bez. Da, osasune bermatzen da. Ez neri pez? Besta, ez bez. Azumo hace pomelogaz besta balillo? Pomelue bada trituraue, bai, baina, claro, pomelu jamizu. Ez da besterik. Gozarize, baskarize, merizendie, afarize, dana pomelue. Vale. Al natural. Ni bitxe personalmente fruti izate guztetan, así que, deskartau, bai. Zazpigarrena da, hau da lokura bat, hau da dieta astrala. Hau da horoskopo irakurtielez, ez? Segun zure horoskopo zeinu ezein jan, gauza batzuk edo beste batzuk jan aldozu, ez? Horoskopu egorre unon dino martxan zaitzen da, horre? Antza bai, aldizka egiten da, agertzen da. Bai. Eta hau azkenien dieta hau da loterizara jolasti, ez? Azken finien... Horbe astruk agintzen da. Astruk agintzen da, da hau esan biogu hasieratik etxakule bape guztau. Así que pasa palabra, pasa dieta. Hau zortzigarren dieta kuriosue, da, hau flipo engo zue, da kanguruen dietia. Da, eslanez, dieta hau sortu zuen, jekin zue? Australian. Hori da. Antza, bertako aborigenak eta aborigenan alimentazioen oinarritutako dieta bat da, gentiek ez dakit, irakurri beten aurre eruten dau. Da, dieta normala, egunero jaten dugu zen jakizi jan aldoguz, baina okela bakarrik jan aldogu kanguruena. Bueno. Así que kanguru txuleta batzuk, filetiek... Txartala. Bai, paparra, hankak... Kanguru txorizuek. Hankas de kanguro. Carrilleras de kanguro. Da, bueno, Euskal Herrixen gazdeko gunez dieta aurrera erutie, next, ez da, urrengora. Bai. Urrengora salto. Beratzi garrena, da, bueno, azken aurrekue, da, aixien dietie. Aixi utzaz? Da, dieta honetan zegan aldugu? Aixie. Ezilek ez ebejan, da, Eran? Eran, gure. Espero baiz, bestela, Hombre, igual bestela... zulora, igual. Eurixe. No, gara gordu epe elikatuko zozer. Zozer, baina, esposo gaten, eran da jan, ez jan. Ikusiko zu, zelako barri botako zuen. Ja. Da, bueno, aipatzeko bai, datu kuriosue, haue antza, Hollywoodeko aktore asko, igual papelen baterako denpora laburrien asko argaldu berri zen badabe, izien dieti irunda aurrera. Da, osasuntzu ez da, argi dabe moduen, así que hau laizia erratilek ez dugu babesten. Next. Da, amargarrena da, hau da, zer jo, ikusi dugu... Zozer ondo emadu, ebatu, ia. Dietan, ez da, amargarzi da, baina, bueno, hau ikusi dugu top 10 de dietas saludables, da, handerrek esan da moduen, bada, la dieta del kukurutxo, ez? Ni del bizkotxo, esan da? Del bizkotxo? El bizkotxo gorri, esa? Comer bizcocho y... Bueno, el cucurucho, cucurucho. Bai. Da, bueno, dieta ez da, zetan azalperik emon bir, ez da? Hori ez da dormir poco y trabajar mucho. Hori, exactamente. Da, hori besta osasun garri, bierrazko itxe. Así que, kukurutxo, urren gorrerako itxiko. Da, honek, hau izen da, egon da hemen laixiar irratiko ikerketa taldie, topera, eta honek izen dia, amar dieta soruenak. Horre pai bilela, azte guztien. Bai, bezarkada bat, laixiar irratiko ikertzai taldi eri emetik, birgo gorran jabe. Da, bueno, tartiega jarraitzeko, ikusi dugu soinarteko amar dieta ez osasuntzuek, holan dieta soro batzuk. Da, ingure dugu, gure laixiar elikadura sistema, edo laixiar dieti aztertzi, ez da, edo azaltzien txuliebe jarraitu alizateko. Gomendatu. Hori da. Da, labur esan da jati posik, jan gustora,
Jan, pitxelin, alu, titiburu, kondo, belarri dozur, puntan ipinen jatzune, baina, bendatorre, palabra klabe, beti neurri zen. Neurri zen. Neurri zen. Jan guruzune, baina neurri zen. Neurri zen. Edo niaitek esan da moduen, arlosien, jan. Arlosien. Bai, apurra demetik, beste demetik. Da hori da, azkenien etxakoz buelta, inbeste buelta man bierrez, jateko eri elikadurieri, azkenien bakigu zer da dieta osasuntzu bat, eta, bueno, ba horregaz aurrera, eta hori da gaurko gure osasuna aurkue. Jaixue guruzuena, baina neurri zen. Eta bizi zaitez, bizi? Bizi zaitez bizi, alikan ondoen, eta osasuntzuen bai. Muy bien. Eskerrik asko dan hori. Zeure, Aimar. Jan, bokadillue, jan, bokadillue, jan, bokadillue, jan, bokadillue. Jan, bokadillue, jan, bokadillue, jan, bokadillue, jan, bokadillue. Moñorra gastarekin. Bocadillo de cebolla con ketchup, todos los té para el postre. ¡Allá! ¡Bocadillo más! ¡Vaya jan! ¡Bocadillo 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 jan! Bocadillo, moñorra gastarekin. Bocadillo de cebolla, todos los té para el postre. Allá, bocadillo más. Cuatro vivos. Bocadillo jan, bocadillo jan, bocadillo jan, bocadillo jan. Bocadillo jan, bocadillo jan, bocadillo jan, bocadillo. Itzela bizi zaitez bizi, eta ondino itzela hostien, tanga opilaken, jan bokadillo tematu, Kanta garra, Ander. Bai, urtik entzun barik. Bai, da gaixeraz loturi eta temazo, kriston letri. Itzela. Eta, bueno, jarraitzeko, hemen dakargu gure asteroko txapelketa, lehiaketa edo erronka. Ze egizan, erronka bada astero gure kidedan oierrek bialtzuzko audizioek asmatzie. Eta beste barik, hemen zuentzat, ator kantari Oier. Ator kantari Oier. Bueno, txapelketa edo lehiaketari hasiera moteko nire ezingo zan, gogoratztie zein zan pasan azteko... Bila, nos akortan. Sarixe. Sarixe. Gero Oierren pauso. aktuazio gero. Ia tesietan hau, Ander, ia zinio gehiago. Eta txarto gogoratzen espauz, eskaleti egin ibiliaten laguntzen egin ibilianak ez tozte apuntau, baina gustot. Adatzi ailea paindeiko... Bai, horrazialdi. Horrazialdia, hori da berbie. Horrazialdi baterako bale bat da. Eta, bueno, ikusia jentie guztuakola sarizez, Bai. parte hartze itzela egon da. Adatzen be horraskera eleganti egiten dabez, Bai. Leku eleganti be uli mosteko. Nio jumiko naz, azkeneko nire burueri neu jonotzen rapadie eta kristunako hori zinan. Baina, bueno, hori beste kontua. Kontua, aparte. Da, bueno, honen izango esan gure Oier Entzun daigo, bai. Badekuz gogu. Ia tekniko, guzunien. Na. Na. Ja. Erritmuek klabau, Itxela. Momentu itxela. Jaime Kantizanoak esango luken bezala, itxela. Itxela, kantu itxela.
baina honi nintzen akortan, Nintzen akortan audizio honetaz. Eta uste dut hau momentu narrapa unabela, Hau dik erretxua ikusi dut. Bai. Ai Simon edo, esan? Mikel Urdangarin, Ai Simon, bai. Mikel Urdangarin. Astero moduen. Mikel Urdangarin. Urdangarin. Laixi erratiko lagun handi, Mikel. Bai, emetik gora intziak, Mikel? Bai, besarka da. Aldala gitxarri albuen itxe. Bueno. Gai kesi oierren gandik aldan bizia mitjartien, Bueno, gu behintzat usto, bak igule, Bai. baina honena Ia. zengo zan, kantu beraz jakitxe edanok zina. Ia, erantzune, badeku ja? Hapa tekniko, Bai, emoio. Na na na. Na na na. Na na na. Na na na. Na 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 na. Na na na. Na na na. Amets bat. Amets bat. Amets bat. Alaitz eta maide. Bai. Ja, ni parkamen askatu biot, eskapa ustelako, Holako gora etorri bat egon Bai. Amets bat orduen, zeina Hori da. taldi, Alaitz eta Alaitz eta maide. Maide. Bikotie. Alaitz eta maide bikoti, taldi. Bai. Nahi eurek be trikitilarin aipatzeko moduen. Bai, honepe Bakarka motetzi egurre, Bai, txapelketan Bai, eta bai, gorri bai. bizien, hor maixate iziar da. Bai. Kompetentzia galanta egon zan. Eta honena, Bai, hori, oinguen esan dozu, Ander, parte hartze neikotxe gondala. Nik uste dut oinguen beste batzuten baino errestxu hau izin dala, da, bueno, parte hartzi ebe ikaragarri izin da, ezta? eskertzen da, eskerrik asko astero hor zeuen opinio moten egiten zarien, Ba, bueno, entzulio, jakin deizuen hemen grabetan gabiz, baina hemen da gabiz txolopotien dekuz, parte hartu dozuen danon izenak. Eta oin saietuko gora, ia grabetan, grabauku grabetan zeinan gabiz. irabazlie. Ba, jakin deizuen ez dauela ni trampa ni karton, A ver, Mikel. Dana hemen zuzenien, Laixi erratiko estudiziotik. A ver. Daia, bator irabazlie, bator. Gu A ez ver, du badeko ikusiko. papelik bat. lehenengo igual Kamarara. Erakutsi kamarara. Ez du ikusi niño. Hola nipe irakurri aldot. Zein jaba? Amatzaldera doi esaritxe, Bai. Iepa, norri da? Mikel Jaio! Jaio da irabazlea. Jaio da. Jaio da. Bueno, saritxe amatzaldera doiela jakin nien, Jaio izen dala. Eta handirik, ez da? Ondo. Sorizionak Mikel Jaio. Badeko zue adatze... Zelan da? Oinuli, luzetu. Adatzia painegia. Horrazaldia. Horrazaldi bat. Horrazaldi bat. Ez dakit nik Mikelek eule askori badekon, baina... Baina, bueno, gure usu aprobetxau, flekilu gorantza epinteko edo ulien gobinetako edo, badatzen, horrazketa aldiz, enaz gehatzen berbieraz. Horrazaldia. Horrazketa aldiz endotik. Bai, bueno. Ba, zorizionak, Mikel, eskerrik asko parte hartu dozuen dan hori, Bai. Stander. Baina honena, bera, saiatzi. Astute. Zuzenia. Ezabazte kompromiso eukela, Silik. Ba, bate gatuko zan. Bai. Zorionak, Mikel. Zorionak, bete. Zorionak, Mikel, Laixia erratiki gauz, hemen, zuzenien. Zuzenien zauz. Ez dira, toko jate. Bai. Epa! Epa, eskerrik asko. Zer toka jatxua, Mikel? Pentsatu gire zaila baziletan. Ez. Ez. Poca broma. Zer toka jatxua, Mikel? Zer toka jatxua, bakizu? Ez dakiz, toko jaten ez. Goizien bidalioz mezue. A ber, buru ez lan dekozu, Mikel? Burue ondo, bere lekuen. Belekuen? Zer urte jatzu hor buruan nien? Ze usteko jaten, ekitxe? Bai. Aukera talozu. Bale, horre, bale da. Melena, Jebi, Kresta. Kresta dari pinalozu. Moikana. Gustoko batzune Moikana. holako horrazkera guapo bat ukitxe, Mikel? Bai. Bai. Ba, zuretzako! Adatxia painegian, horrazaldi bat! Zorizuna, Mikel! Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, eskerrik asko. Zer ondo. Astero parte hartziarren, benetan. Bai, da ez du trampari Vale, gaine, Mikel? Daudan Hola, hemen... jabantiko tia berriotoketan jaten. Bai, urrenguen be, holgau, Anima. Vale. Vale, ba, eskerrik asko, Vale, Mikel. eskerrik asko. Venga, Venga, ondo Jaio. Ibili. Ai, gora Animo. matza. Epa, por fin lortu Toma! dugu irabaz ligas berbaitie. Txalo bero bat, Lehenengo saiakeran, txalo bero bat. 3. tonorako,
Itxela. Aupa, Mikel. Bai, bai. Aztion asunto doie, itxel. Lehenengo zuzeneko irabazligaz kontaktue, Bai. Mikel, zeu izen zara. Akorda egunotaz. Da bueno, aurrera segiko, ez? Bai, zeu izar dugu, ba? Sari presentoko. Epa, hurrengo. Eta bera, Sari barri bateko. herrigorak emoniko otzaratxo bat, saski bat izango da. Ene bada. Ona. Bai. Herrigorakue ganera, Herrigorak. Bai, Hore egiten da, bez, produktuk, ez? Euskal Herrikuek eta, ez? Kilometro zero edo... Kilometro zero, Bai. Kilometro, ekologikoek. bueno, kilometro asko ez. Bile baino gitxia. Bai. Kilometro 100, ez? A la redonda, Bueno. bosten. Da, produktu ez egiten ekologikuek eta, ez da? Bai. Bai. Produkto, ez? Baserri inguruko produkto txana bat. Hemen ikusten duaz. Ia, argazki zedeko hemen da banderre. Piper batzuk, alkatxofak, arroz zuria, gero txitxirio pote bat, menestra pote bat bai, baba zurille, Pedro Luis, Jode. Pedro Luisen, kuia krema, kuia, Kuia, kalabazina kuia, kuia, estoy. Mila Luzokerra. Luzoker. kalabaza. Kalabaza. Kuiatxoaren, berdin da. Krematxo bat, eta pasta ekologikoa, honako saskize da, saski itzela, benetan. Eleganti, bai. Así que parte hartu, Parte hartu, merezi hau. Bai. Honako txaratxo bat etxera, sekul ez da txartu etorten. Hemen, Txampote bat dago hemen ez dakitela zer dan. Laixi. Eta tomatie, etxeko Tomati. tomatie. Oh. Bai. Ze ondo? Oine epoki data, tomatiek. Epoki da. Ez dakit. Oin? Esati arrenzando, teo. Ez. Ez da, baina, bueno, produktu ekologiko. Hori etxeiteri galetu. Bera dina orden pori. Urinako aditu eta- Bai, eta Bai. pizkate Jakoban terrenu mesartzen da. Bai. Bai. Bueno, laixi erratizene badekuz, sari elegantiek, Bai. Azkenien Bai. kriston txoiu, bai, parte hartzie, behatzi aldozue sari sozialetan, edo bestela gure telefonoz emakizien estander. Hori da, eta telefono hori da, 654 03 7 beratzi lau. Hori da, jo, Hori. errez, Ya samur dekien txuliek, parte hartu, Hori da, eta Hurrengo irabazi, entzungo dugune- Hor buru bihotzak, eta barazki menestra, eta... holan be osasune bat dieta egoki bat diteko, ezta? Holan be osasune zaintzeko, tak, hemen deko zuen. Vale, baina horretako igual honena, gure artisti entzuti izango, ez da? Venga, Bai. Venga, egurre. ia zein dan azte hongo... Na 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 na. A ver, nik hipotesi bat deko. Na! Nik hipotesi bat deko. Bat, A ver, Esan. bai. Herrigorako produktuetan gindillarik etorri da baten bate goierreri Non batxeti sartu batzu. ez da gile, oso harina beste da. nik uzot obelizen moduen txikine josi zela gindia potera. Obeliz ez, hori korta izin zan. Nor? Korta? Korta? Zeman gereza akordatzen esketxakin? Jauzi zan? Eikia, bien. Jauzi zan. Oier be txikilen. Ero intzuan. Gindilla. Da bueno. Zer, a ver, nono Arrapa zue. Nono Mikel Urdangarin. Mikel Urdangarin. Agotik entzut, Egon azpentsetan agertzea besti esa, baina Mikel Urdangarin argi okinot. Ba... Barrio entzungo? Ni gai bai. Bai. Venga, emon. Na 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 na. Iepa, dano batera! Ze salau edan imau edan gure oier, Opa, oier, besarka da bat, Beste bat, astero monten otzuguz, Beti baina. golez, emetik gomida etorteko ona. Bai, gure da unien. Zuzenien. Alda Gure unien. etorteko. Zuzenien. Peligro. Arriskua! Ba, bueno, hoize da aztiongo erronka. Da hori, gogoratu lehen esan dugu moduen idatzi zuen kanta zeinan badakizue, erantzune, sare sozialetatik. Traola kantaria. Sare sozialetan, edo bestela, gure telefono zenbakize, oin esan zuk. Ia idatzi, ia noien txartu zaten, Ja, 6 bost lau, 0 iru, 7 beratzi lau zenbakire idatzi, gure osue, whatsappez. eta hori da, Zune, sartu gure sosketan, Otzara eder bat, Herrigorako otzara elegante badeko. Handerrek aipatu duzen hainbat produktuaz, ekologikuek, kilometro gitxikuek, Bai. gertukuek, eta animau. eta pixkat gure lehiaketiri lotute, pasan azteko sarizerua benak
guaz jarria kontaktuen, eta... Zein izen zan ba. Jon ba. Epa, Jon! Ez tozkun telefonoik hartu, Egize da. Ja. baina guaz ipinia kontaktuen, eta Ondo, entzun portau da. zer esan duzkun. Jepa Laixiar erratiko ekipuei zorionak egiten duzuen lanagatik eta segidu horrela, Bueno, eta hori esatie, sentitzotela, lehengo gunien telefonue hartu ez izena. Bai, pixka desastretxunaz ni telefonuegaz, eta bueno, bakit ilusio itxotzuela, gentiegaz berba itxe hor zuzenien zauziela, baina, bueno, urrengo baten betoketan jaten, eta hartzen dutan, bale? Bueno, eta hori, inzainoen proposamenagaz, klaro, hartze dut kontuten, txuletak lagun artien jateko die, orduen urrengo txokuek eta zabaltzen da bizenien, bakizue, juntauko gara, eta jango guz bertan txuleta, bale? Venga, haupa ekipo, segidu holan, eta animo, gora Laixiar erratia! Gora! Aupa Jon! Hori, guk itxe eskatu, berak itxe luzetu, eta guk hartu ingu, itxe hartu ingu. Bai, ja esan da dau, firmauti dau, ja. Ja, labikur itxauten nau, ja nos txokuek zabalduko. Da, txuletak Jon ondo gorde, Gotzien alba da, ez galtzeko, da... Bai, haitzen dago horre jatekuen ganien inguruen. Bai, ez da, aditu. Badeko zelan gorde. Eta, bueno, hau izin da lehiaketa astion. Elegante, oinguen be. Atorkantari kriston esitu deko, Atorkantari munduko lehiaketari gonena da, Eskinek ezer izango hierbarik. Bai, egizi da, bai. Ia ba, gero arte. Zure besotan babesturik maitasuna eskainiz Ainikasunarekin ikasi nun argitasunarekin zumotatzen milaka Goxeren artian, baina fabriketan kokean, zatuzten zumbitartian, lurrak irantzi zezun, baina fabrikako zikin kakean, zatuzten zumbitartian, lurrak irantzi zezun. Itzela maitz eta maitzez. Maitz eta maitzez. Ametz eta Lujamia. Bai, baina tamalez konfundionaz, amaitzen goizelako ja, lugeelako gure azkenengo partera, baina aiketzi gure neuke lehen astudiaten gauza bat, errigora.eusen lehen aiketugun saskile modoko
beste saski asko dauzela, aukera batzu badauzela, eta... Produktu solti bai uste badauzela, Badau solako olixo, potiek eta, bueno, bakotza gure dauna eskatu, eta... Hori da, baino gehiago dakizu, así que... Zo zerbitzu, bai, Ander. Eta, bueno, interesetan baiatzue, sartu errigora.eus paginan, eta begitxu zer dagoen. Hori da. Eta zuen aletxu ipini errigorako taldieri. Bai, bier politia jena bi eta... Hori da, bertako produktu sustatu bida. Hori da. Bertokoa. Bertokoa, kilometro zero. Bai. Hori da, eta, bueno, hau izen da astion gure sailue. Eta, eskerrik asko menegontiarren. Eskerrik asko, Ander, zuri sailue gidatziarren da entzulieri. Horregotiarren. Alan jarratxiku, ia amairugarrena, malaugarrena. Aurrera, sin fin. Datozela. Aurrera. Venga, urrengo arte entzule. Hay al cortapotro del mar, cuántas ispuros me mandaron, la sembra de tus paredes, cuántas veces te rondaron, cuántas veces te rondaron, cuántas ispuros me mandaron. Liru la la liru la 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 liru la la liru la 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 liru la la liru la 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 liru. Si muero pronto, coñeta, mi coñeta yerésame, se culebe dar principio, es neuquen sempre namen, mi coñeta yerésame. Liru la la liru la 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 liru la la liru la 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 liru la la liru la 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 liru la la Mutilok dakoz fumatzen, euren artean pentsatzen, nori esango ete deutzen, erdu jantzan pizke baten, euren artean pentsatzen. Liru la la liru la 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 liru la la liru la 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 liru la Ahora te voy a cantar despedida muy salada. Adiós, rosa bonito, adiós, ay, carabela.